Euskaraldia, hizkuntza portaerak eta ohiturak euskarara ekartzeko ariketa soziala izango da. Ohiturak alda daitezke. Askoren artean, adostuta, taldean eta batera egiten badugu. Aztertu zure euskararekin egiten duzuna eta baloratu zer hobetu ahal duzun. Eraman zure belarriprest txapa agerian eta gonbidatu solaskideak zuri euskaraz egitera, inoiz zu erderara pasatzen bazara ere. Horixe da belarriprest jokatzea. Aurretik, zure ingurukoekin komentatu, gertukoekin batez ere. Baten batek zure aukera ulertzen edo partekatzen ez badu, lasai, zeure aukera da. Aurreritziak gainditu, uste duzuna baino gehiagok ulertzen eta erabili nahi du euskara. Baiet sorpresa on asko hartu. Hala ere, porroten bat gerta daiteke, aurreikusi hori ere. Eta ez eutsi, lorpena gehiago izango dire eta merezi du. Elebiko elkarrizketak eman daitezke. Solaskideetako bat euskaraz eta bestea erdaraz. Bion aukera da, beraz, aurrera. Esperientziak, onak eta ez hain onak, jaso, kuaderno batean edo, eta partekatu ariketa kideekin, divertigarria eta lagungarria izango da. Zure euskara da euskararik onena, nahi beste erabili. Kontuan izan, ekitea da ezinbesteko lehen urratsa. Ingurukoei jakinaraztea lagunduko dizu. Solaskideak ulertzen duen egiaztatzea komeni da. Euskaraz jakin eta erderara pasatzen bada, gonbidatu eustera eta zuk zerbait ulertzen ez baduzu beste era batera esatera.